33. ipuina, gizona eta astoa. Gizon batek zerbait irabazi nahirik, ezarri ziozkan bere astoari bizkarrera pertz edo lapikoz beteriko otarra bi, ta nahi zion arin eragin hanbat lasterren heldutzeko feria handi bat zegoan herrira. Aizto gaixoari ematen ziozkan makilada gogorrak alzuen baino arinago eragiteko. Baina geroago eta laburragoa zan astoaren ebilera edo pausoa. Gitxilan, pisu handia, makiladak ugari, larga zuten aginte edo adore gabe. Honela estutu zan da esan omen zuen buru handikoak. Ai, hilik banengo, edolari bukatuko lirake nere nahi gabeak. Halako batean erori zan hilik eta erortzeaz hausi ziraden pertz edo lapiko asko. Asto jabea hasi zan biraoka eta kolpetzen abere hilik zegoana. Ikusirik hainbeste kalte, astoa hilda, eta lurreko ontziak apurtuta. Zer egingo det, dio. Kenduko diot larrua astoari, egingo ditut arraskoak. Nekatu zan, horretarako miatzen da moldatzen larrua. Gizonak izan zituen kalteak, eta astoak hilda ere larrua eman beharra. Ark bere sekentasun eta errukirik ezaz, honek heriotzari biraoz dei egin ziolako. Ipui honek erakasten dio batzuei, ez gehiegi irabazi nahi izatea, ez mendeko eta morroi mirabeari nekelarregi edo gogorregiak astu erasotea. Ta beste batzuei ez dei egitea heriotzari erneguz. Heriotza txarrarekin ez dira bukatzen atsekabe guztiak. Kristau batek begiratu behar dio beldurronez heriotzari. Etorkizunak erakarri behar gaitu, ez ernegatzera, atxakabeen artean eta hartzera pakez, lurreko nahi ez tapenagarriak. Heriotzari erneguz deitzea, ez da nahi gabeak entzea, gabiltza gehiagiaren bila izango gera gere kaltegila.